giza eskubidea, elkarbizitza, konponbidea. Lelopean, elkartu gara gaur hemen, izan ere, 7/2003 legeak euskal presoei bereziki aplikatzeko sortua, bizi osorako kartzela zigorrak ahalbidetzen ditu. Hala da, finean, espetxean 40 urteko zigor efektiboa betetzeko kondenatuta dauden 15 preso ingururen egoera, tartean Unai. Kondena horiek espetxeen arloko araudian ezarritako kontrakoak dira. 7/2003 legez ari garenean ere salbuespen legediaz ari gara. Ez baita urruntze politika edo gradu progresioetara soilik mugatzen. Urteak daramatzagu berau salatzen eta legedi arrunta aplikatzea euskal presoen eskubidea dela aldarrikatuz. Oraingoan ere horretan ari gara. Ez dugu bizi osorako zigorrik onartuko eta bere burua demokratikotzat izendatzen duen estatu ez eta jendarte batek ere ez luke halakorik onartu beharko. 7/2003 aplikatuz zigorra luztatu dieten euskal presoak legez kalean behar lukete. Eta ez dugu hori aldarrekatzeari utziko. Baina gaurko elkarretaratze hauek, 7/2003 legea salatzeko ez ezik, egun hauetan jasandako presio eta manipulazioa salatzeko ere paliatu nahi ditugu. Izan ere, auzi honetan, hainbat hedabide alderdi politiko eta baita instituzioetatik ere, erantzunkizunik gabeko jarrerak hartu dituzte. Honela, espetxe politikan, edozein aldaketa errefusatzen duten horien jarrera, indartu dela salatu nahi dugu. Sarek, behin eta berriz nabarmendu du gure herrian bizitzen ari garen une historikoaren garrantziaz. Arduraz jokatzeaz gainera, etorkizunaren aldeko apustua egitea eskatzen duen unea da. Bizikidetzan eta konponbidean oinarritutako etorkizunaren aldeko apostua. Balorazio oso positiboa egin izan dugu urteetako blokeo egoeraren ondoren, urruntze politika bertan behera uzteko eman diren urratsen inguruan. Urrats horiek guztiz gauzatu daitezen kale aktibazioaren bitartez bultzada emanaz. Guztion artean urratsez urrats, baina atzera begiratu gabe euskal presoak eta haien senideek oraindik ere jasaten duten eta haien eskubideak urratzen dituen salbuespen legediaren amaierara eramateko bidea zabaltzea lortu dugu. Zentzu honetan, indarkeriaren biktimak eta pertsona guztien giza eskubideen errespetua kontrajarri nahi izan dituzten horiei gogorarazi nahi diegu giza eskubideak ezin direla partzelatan bereizi. Ezin dira batzuk defendatu eta beste batzuk mespretsatu. Sarek ez dio utziko inoiz pertsona guztien giza eskubideak defendatzeari eta haien alde mobilizatzeari. Erabat bateragarriak dira. Biktimekiko gure errespetua eta giza eskubideen edozein urraketaren aurrean egiten dugun salaketa. Mesede eskasa egingo genioke gure herriari eskubideen urraketa horien aurrean isilik geratuko bagina. Biktimei min handiagoa egiten diela dioen argudio faltsua erabilita. Elkar ulertzeko espazioak bilatzeko unea da. Bizikidetzan aurrera egin ahal izateko. Guztioi dagokigu ahaleginak egitea. Horretarako ordea ezinbestekotzat jotzen dugu salbuespen legedia bertan behera gera dadin lanean jarraitzea. Gaur, isilarazi nahi izan duten aldarri hau, Euskal Herriko plaza guztietan ozen adieraziko dugu. Bizi osorako zigorrik ez. 7/2003 legeari ez. Mila esker.